dakizu inoiz zein dan eguneko momentorik onena? Etxera sartzen zara nien. Sofan eseri. Da Miluze ikusi, txalo bero, Miluze ikusi! Ez da hain baikorra, baina esan nuen, asko gustatzen zait, eguna bukatzen denean, jaz. Oera sartzi bada momentu onenetako bat. Beste egun bat. Maitia ikusten zunik, bada momentu onenetako bat. Hauek guztia dute, Maitia ikusi, Miluzera etorri, Miluze ikusi dana batera. Oian eta Imanol, zemo duz? Jarki. Ono. 5. saioa, dagoeneko, zuentzat, 596 euro eskuratuta, Miluze zoragarriak zaretela erakutsita, eta, bueno, oian entzat galdera beti galdetzen diot bardina, bera badabilelako arkeologia kontuetan, eta historia zaleak biak, baina proiekturen bat edo beste zuzen duzu lebe bai? Bai, hortan nabil. Hoi Nafarrako Pirineotan, baitugu 2 indusketagune, eta udararo horri biltzen gera. Lanean, Oporrik ez orduan? Bueno, beste mota batetakoak. Justu irakasleen kontrakoa, ez? Hori da, neguan. Ez dakit deialdia zabala den, arduraduna eta zeu eta ikuek izan behar dira, baina agian batek joan nahiko luke edo parte hartu edo, hori zabala da? Bai, guk aukera ematen diogu, hori, gogoa daukan edon hori, Arantzadiko webgunean irikitzen da web bat, izena emateko, eta bertan saltxeatu, eta nahi duna, sartu da deia. Imanol, datu asko emoten, historia zale, bla bla, Japoniera ikasten zabiltz? Bai. Oire, esan non bai. Baina hori ikaragarria, esan zenuen. Kurrikulunean jarri zenuen. Noiztik? Lauzpa 5 urte izango dira. Lauzpa 5 urte? Bai. Bueno, zoragarria, dinot, Japoniako kultura zaleta eta kultura batera hurbiltzeko zehera, ez da? Bai, bertara jutia bakarrik. Eskatuko bagenizu... Gabon? Gabon hori bai, ez? Bai, ze esan. Gabonik ez. Baina 5 urtetan ikasiko altzuen Gabon? Gabon, bai, konbangoa. Eta gaur diru asko irabazi nahi dut? Takuzan kanega Joshi. Joshi, txalo hori! Ongietorri, bikote. Dagozan, takena, Joshi, Uxue. Uxue, ematen du Japonera bizat. Dagozan, Joshi, Uxue. Naparrada. Naparrada, bale, ados. Ondo argituta, gauza guztiak. Zuen kurrikulumaren berri ere badaukagu. Tesi asko eta aipatu ditugu, batera bestera, zuk emakume pilotari ikusgarritasuna emate aldera edo egin zenuen, ez da? Bai. Geneukan ikusezintasunari erantzunak eman behar hortatik sortua. Zu pilotaria izan baitzara? Izan dagoa naiz. Izan dagoa zara. Nola dago panorama, bideo batez, haizu, ikusgarritasuna ematea dira, aprobetxatu? Desorekatua. Bai, ados. Diskriminatua eta hobetzeko bide luze dauka. Eta bide horretan zer egin genezake, adibidez? Sustatu. Oinarria landu. Vale. Eta gauza gehiago. Beno, oso ondo, txalo bero. Txale iakiak ditugun. Antxon, zu berriz, eta zure kurrikulumean aipatu genuen material polimerikoetan lizentziatua zarela. Nola dago, ikusgarritasun aldetik, material polimerikoen afera? Plastiko gardenek ikusezintzen dute. Ez txalo gehiago, ongi etorri bikotera, zorte hon! Zen maia, Leka itzeti datoz, Xabat eta Oier, zemuz mutilek? Ondo. Bueno, Xabat, bertsolari, bertsozale, ezagun egingo da, txeko bat ematentzat, baina guretzat aspaldiko lagune Miluzen be bai. Aurreko edizioko supertxapeldunetako bat, zeu eta aritzi izan zeinetelako. Bai. Dirutxo asko eskuratuta, da egun asko gurekin egon da. Bai, egun asko eta diru asko. Eta... Dena asko. Errepikatzeko gogoz, Horretzetan etorri gara. Guk esaten gaitxo ezetan etorri zari ondo telebistan agertzen jako gustaten berez, orduan diru irabazten etorri gara. Hori dio Xabat ezel, Oierrek esan dit. Guk hemen audientzia xerra eta hori igo egingo dugu, Claro, ni nire funtzio hori xe da, Xabat etorri da hemen kabeza pensante, da nik xeri eioteko hori da nire funtzioa, trabajo en equipo esaten dana. Onda. Xabat, no gastatoz? Alisa otenaz. Igual irugarren platera izara, nore jako importa bigarrera, bueno. Bueno, Oier, animatu zara? Bai, jakio Xabataz natorra, orduan diru irabazteko posibilea asko eukiko zela. Ados? Oso, no? Claro. Ikastetxe baten lanien. Bai, bueno, bai. Bueno, bata bestearen nagusi gainera, nola bai? Bai. Xabat nagusi. Xabat nagusi. Hor ere. Ni mutil txiki. Jun horra, etorri hona, holantxeri denpora guzti. Miluzen bezala, xe orduan. Hori da. Esan didate, txoritxu batek hitz egiten digu emetik eta esan didate, kontuz, bateko daki da besti guapu eda. Ez que holantxeri da. Ongietorri mutilek. Guazen xerra igotzen orduan, Miluzen aztera doa!
onena dela, hori danok ados, Zalantzarik gabe. zengi luzazten da momentuen, baina beste momentu batzuk be bai. Egun zentia goizta, eguerdia, arratsaldea, gaua, gauerdia, erantzunak hoiek eta galderak eskuartean guk. Oiane, hasi, guazen denpora. Legorretako izebaren baserrian goizteko 6ak badira, ze ordu da New Yorken? Gauerdia. Ezin liteke hauntzaren estula izan, ez da eta Gaua. gauerdia, hauntzaren gauerdiko estula. Doramonek goiz-goizetan egun ondio, eta noiz gabon? Gaua. Lainorik ez balego, eguzkia ikusiko genuko oraintxe zeruaren erdi-erdian. Eguerdia? Olatz goizeko 5etan igo da aizkorrira bertatik ikusteko, Egun sentia. Itziarko martxan parte hartzaile bat gehiago da. Gaua? Gaua, oso ondo, eguzkia baino zertxo bait lehenago iristen da beti. Gauerdia. Egun sentia, gauerdia. Hauxe baita, lehiakideen maila esanakoa, asmatu dituzte post, emaitza osona da, eta alare lur jota daude, gehiago behar genuen. Ondo, 50 puntu! Uxue Kantxon, aukeratzeko tandolan, eguneko momentu honena? Galdera zaila da egia zan, Momentuaren Hain arabera, zaila ere ez. egunaren arabera. Egun sentia. Egun sentia, bai. Oso momentu polita etxera iristeko. Bai. Izan liteke, bai. Uxue, hasiko gora, guazen denpora. Lauzpabostak ordeiota gitarzar batekin alaitu zuen sorotan belek. Arratsaldea. 12 matxak jaten ditugunean izan ohi da, Gauerdia. esaera zaharrak argi utzi dio Peruri. Gaua alaia izan bada, tristea izango da, Goiza. oraintxe bertan eguzkia ikus dezakezu mendebaldean. Arratsaldean. Olatz Salvadorrek, Lourdes Iriondok eta Xabier Letek izen bera jarri zioten abesti bati. Gaua. Jarraitu duplaren abesti hau, dan, dantza. Gaua. Labritera joango naiz, binakako gizonezkoen pilota finala ikustera, beraz ez naiz libre egongo. Arratsaldean. Osando, eguzkipean egonda noiz. Usue, Gizonezkoen egin. erantzun egin behar hori, eta ale ere ondo erantzun du, baina zu joango zara emakumeena ikustera, Eta Danak? guzturekin batera, bueno, denak. Danak, osagarriak dira. Bai. Bera isilik badezpa, osoto. 70 puntu. Segizketan azten naiz, zau. Xabat eta hier, bega momentu honena egunekue. Gaua, ez? Bai, niretzako bai. Oso ondo. Entretenimentu asko, eta horre... Bai, edo lo etxo esunean. Baita ere. Lo hartu bozu gaba ondo. Aprobetxa diteke horrela, Bueno, ez geratu ilunpetan, Ba, ez bada. Guazen, denpora. Oilarrak garai berean egiten du beti lehen kukurrukua, Xabat. Egun sentia. Egun sentia eta eguerdiaren artean eskutatu da. Goiza. Ator mutiletxera gaztainak simela jatera ospatzeko gabon. Gaua. Egun sentia baino gehiago girotzen du Didi irratsaioak. Goiza. Oso ondo. Arabiatik ipuin bat ekarri dit izebak, horrelako 1001 biltzen ditu. Egun sentia. Gaua. Zeledonek eskutalekutik ateratzeko aukeratzen du. Arratsaldea. Ametsik gabeko bizia, izarrik gabeko. Gaua. San Sebastian egunaren irteera eta helmuga da. Gauerdia. Egun baten eta besteren arteko mugalari lanak egin ohi ditu. Gaua. Gauerdia. Hortxe tartean. Biak ere oso ondo, Eta galdera baten agertu gara, tida, orain jabetu naiz. Goizean hasi eta gauer arte lana, besterik. Lana. Besterik ez. Zer egin dakozu? Lana eta lana. Zer egin dakozu? Osabak esaten dit, gaztea izta, orain egin, Karo. egin orain. Ez zuek orain, gaztea zareteta, isilik, imintzio batzuk, Imanol? Bai. Ia ba, hartu lekua. Eta ea gaur dantza ze estilotan egiten dugun. Cowboy aparta da, tangolari trebea. Kostagun demora. Venga. Arrazen, hasiko gara. Hegazkina... Pero? Zer da hori? Ondo? Egala... Hegazkinarekin zer ikusia... Beraz? Aeroportua... Ez? Pista... Kabina... Aldatzeko aukera dago, Imanol? Aldatu. Ondo dabil? Venga. Baten bat.
Ia, beste marrazki bat. Mendia, Bai. baserria, borda, Venga, bero. Bota. Egane. borda, baserria, lainoa, euria, meta, Ez. etxea, etxe bizitza, Bai, eta? Oso ondo. lolekua, aterpetxea, Edo? aterpea. Bero. Bota. Zagit, hotela, Sinonimo da. landetxea. Landetxea bai! Landetxea horretu diezumoa, ez zen aterpi ez zehatza, baina hortxe. Bai, ondo. Etxea, eskerrak horri. Gero, Imanolek ez dio eusina izan Mikel Pagadiri. Oso konkretu iruditu zait. Bueno, betorgo batzuk eta... Bai, baina hitz egiten ezin da, ta? Ja. Sozio. Imitatu baleike bai, baina. Paperezko egazkin basan. Eta oso ondo egon da marraztuta. Gertu ibili gara horre ere. Ondo, venga zue, gaupa, 20 puntu. Antxon, lehiakide polimerikoa. Gardena. Denetik ondo, ezta? Ez hau fundamenturik esan dudanak, baina zoaz etartu lekua, mesedez. Ze trebeak dira, Gure anai arreba urretxuarrak hemen proba honetan. Oso bizi, oso bizkor. Ea lauak asmazte dituzten. Denbora. Aukera hau. Ia, hasi gara. Objetua. Kartulina, txirula, txistua, erregela. Eta? Bero? Neurtzeko metroa, kartaboia. Ez? Bestie? Eskuaira. Bai. Pertsona bat, burua, hankak, besoa, gorputza, enborra, besapea, izerdia. Bai, besapea. Bildurra izua. Bai? Bildurgarria izugarria. Amesgaiztoa. Bai, fobia. Izua, fobia. Fobia. Bai, Ondo, bai. izua edo fobia, ondo. Bia balio dute. Gizonezkoa, pertsona, makilatzailea, barberoa, aktorea, modeloa, Denbora dago, bezin zer beste zerbait, ileapaintzailea, moda, kosmetika, Bai, Venga, bero. gertu gabiltza, eta? gizonezkoa, pertsona, Bai. modeloa, moda diseinatzailea, Edo? Venga, bero. makillajea, Oso antzekue da. Dios, azken hori. Estilista. Eta, azken aizkoraka da hori, Antxon? zuentzat. Bai, Oh, begira! Ba, tuxe, oso ondo. Nik uste merezita purruet baietz. 60 puntu zuentzat, oso ondo. Ondo. Eta sabat eta hier, estilista da bilok. Botxa! Ez que asko hau gaulez. Zue berezko gaituzu estiloa, noski, laguntza beharrik ez. Konsultaterik. Badaki un etorri den horren atzetik. Xabat joango da? Bai. Claro. Ia, ba. Baina, bien papera ezinbestekoa, proba honetan. Hier, zuk bota proposamenak, Parabarik. Ia, ba, parabarik. Denbora. Imintxoka? Tere, baloia, saski baloia, bi balo, tenis, olatuak, No, bai? olatua surf, Non dago? koltsonetan, piztinan, Ez? eguzki jartzen, Gertu. Ia, marrazkia bai. kutsillo bat, globo Bai, bat, bai, kanabera, Bai. Ale. Pintza bat, Bigarren marrazkia. Ondo? Oso ondo. konpasa, Bai. Ikain. Oso ondo. arrantza egin, Ez? zeo zerbatu, atara, topa, ondo, abstraktua, Zertan ari da? bingo, Bai, edo? bingo, loteria, bolita hori ataten dana, Zer egiten dabil? abstraktu jokua, Venga, bero. suertea, Suertea bai edo ez. suertea barruzatu da. Nik entzunen jo Edo barruak. zozketa, ez da. Zozketa zen. Zozketa. Hauin zotz. Dios.
Zosketa eta ondartzako baloia. Ja, eske... Olatuak eta ondartza. Bai, ondartza, bala, zen naiz. Ankarraspizio honeta. Loturak begin behar ditugu. Bi, berrogei hau pazuek. Hitz eskutua. Badatoz eskutatu ditugun hitzak, hemen ere loturak egitea komeni, leku batera iritsi eta esaztu non gauden eta bar, Oian Imanol, norduen. Imanol, hartu leku mesedez. Etortxe, zuen hitzak momentu zatzetik sortean guazen denpora. Likidoa, Solidoa. tabernan. Ura. Bestelakoa, Garagardoa. orokorra, Ardoa. orokorra. Kaineroa. Mota, Alkola. paso. Ai, Futbolean, Jokatu. sartu. Gola. osondo. Erantzi, Jantzi. objektua, Kendu. erantzi, Askatu. telak, Zagit, paso. daramaguna. Erantzi. Bai, jantzia. Jantzia zen. Ai. Pena, Ondo hasi eralia gara. be, hortxe egon gara, gertu. Bai. Eralia, jantzia, bai. Jantzi, tira, gola sartu dugu, behintzat. 20 puntu beraz markagailura. Bueno, hortxe. Pena, ondo da biltzen Bai. dezen iritsi, Usu Antxonia zuek iristen zareten. Badue, Usu elekura eta esan dakoa, bion arteko alkar ulertzeri behar dugu probonetan. Guazten denpora. Poza, Tristura, haundia, zorabioa, etortzeko, ilusioa, Oso, ondo. hiribururako, trena, mugitzeko, tranbia, paperezkoa, pasaportea, sanoa, arranoa, rimatu, paso. granoa, Paso. Mendi, lasterketa, orokorra, karrera, aizkorri, maratoia, goikoa, gurutzea, goikoa, tontorra, bai. Pintxoa, Presaren presaz, etzaio etorri, esango bagenu tipi, tapa. tapa besteak, tapa hori behar genuen. Tira, irian galdu gabe biltzeko planoa errima zuen hori. Baina ondo, ilusioa eta tontorra heldu gara azkenean. Bultzaka, 40 puntu. Eskerrak, bestela akabatuko zuena naia, Jon! Eskerrak. Xabat eta Oier. Zeuen txandorai, nordu maire. Neu. Venga, Oier. Oier, hartu leku, garrantzitsua, berbak banaka botatzie. Pues ikusi, xareak gora egin du, automatikoki. Guazen hitz eskutu Barrena guazentzat. pasaten dago. Ba. Guazen denpora. Gustoko, Gorroto, pertsona, maitalea, zerbaiten, laguna, beste modu batera, Hitz asko. itxita, irekita, beste, irekia, zabaldu, Beste. zabaldu, esan dozun, irekia, irratia, telebista, lekeitio, bulegoa, lekeitioko, arrakala, Wow. konforme, Sinonimoa. iaz, aurten, Ai! Ez da hartu. Torri. Pena, ona zen, Aurten hori behar genuen eta gonda entzun dugu. zabalik, Zelako? Bai. Bai, Zabalik. zabala edo zabalduta baino, bai, zabalik behar genuen. irekita, zabalik. Claro. Eta eskerrak arrakala Irratiari. Ja, bai, Eurei bai, esker 20 bai. puntu zuentzat. Markagailuak, triboren berben atarian. 80 puntu bildu dituzte, Donostia Orion. Urretxu 970, Lekeitio 90. Bestaukagu ezarrera dakita eta triboren berbek. Betiko moduen, pasea, emango diote, bikote pare bati. Guazen, oian edenpora. Kexa, intziria. Kraska. Kexa, intziria. Iruntza, Kexa, Uxue. intziria. trimulua, Kexa,
Intziria. Espa. Mototxa. Trimulua. Xabat. Kexa, intziria. Espa. Mototxa. Tutulua. Zalapartaria. Azan zegilea. Guztiz nekatu. Mankatu. Sargoria. Trimulua. Ondo, mankatua, gainera, demora bukatu horretik. Hortxe pixka bat gorde, Laurekin 40 puntu! Denbora daukagu, Bai, erne mugarekin, demora mugare badago, Denbora daukagu eta gonga daukagu. Venga, Uxu Antxon, bigarren tabla dator. Uxua zeure txanda, guazten denbora. Meseta. Zapalda. Zorrotza, ziztatzailea. Mindaria. Bezala. Iduri. Orkatila. Txonbolua. Pertsona garratza. Tartaila. Meseta. Zapalda. Zorrotza, ziztatzailea. Mindaria. Bezala. Iduri. Orkatila. Txonbolua. Pertsona garratza. Turruputuna. Itxontzia bastanen. Tartaila. Tensio asko, Galanta. Baita puntuak ere, 50. Xabat edo hier. Eutxi berbei. Guazen Xabat, denpora. Elkartea. Baskuna. Kendu erauzi bidanko zen. Idoki. Jipoia. Orraztua. Jantzia, soinekoa. Atxikia. Elkartea. Baskuna. Kendu erauzi bidanko zen. Idoki. Jipoia. Orraztua. Jantzia, soinekoa. Tresna. Konpondu, amiku zen. Adelatu. Asko. Anitz. Zurra, Atxikia. eskulaburra, hau pasuek. Etorri omen da... Etorri omen da entretenitzera. Aldatu ino du rolak. Bai, ez da? Balejo daizuela, 1 puntu! Lekitxo! Ufa, atentzio! Tribonen berbek eta gero, 90 puntu eskubetu dituzte Oianek eta Imanolek, Uxuek eta Antxonek 220, Xabatek eta Oierrek 270. Oian eta Imanol! Gaurtxe, 5. saioan, azkena. Bueno, Pozik egoteko moduan, bazarete ala ere. Ez dakit nola zaudeten? Ez hain pozik. Ez hain pozik, Geixiago segin nahi, hori ere seinale hona da, Gustoko dugu lehiakidek jarraitu nahi izatea. 5 saio, 596 euro irabazi dituzue. Eta batez ere, bueno, oso fin aritu, ze sokatirak eskaini dituzuen, ikusgarriak benetan, oso trebeak, oso finak, oso gatorrak. Oian Imanol, gaur apurtxu betriste, Imanol, baina orokorrien, miluzen, itxauten dugu, pozik. Bai, bai. Gustura etorri izana. oso, Bai, bai. oso. Oian Imanol, mila esker. Apo bikote, barri! Oian eta Imanol, bikote zoragarria, Bikote zoragarria asko pasatzen baita miluzetik. Bigarren fasera egin aurretik, zazpikitxo bat, ikus-entzule anonimo batek bidali digu. Misterioa, kontuz. Eta misterioa hemen topatu duena ere. Webgune batean, erosketak egiten ari dela, aplikazioan, topatu du ardo mota berezi, bitxi bat. Ardo beltza goizetxua. Eta esango du zer da, goizean goiz edateko modukoa. Edo ajeri biharamunik ematen ez duena. Ez, tempranillo motako matxarekin egindakoa. Eta tempranillotik goizetxura salto egin dugu. Goizetxua. Bueno, ez da horrela esate, baina erosiko genuke, Oier? Bai, edati erremada. Goizetxua. Sartu da, txalo. Zeratik, hasiko gara, bigarren fasea selekatuta. Uxu Antxon, veteranoen leku hartuta. Xabat Oier, ondo, pozik? Bai. Bai, nemendu. Bai, eta hemen, ja, kareta guztiak eta kenduta, argitu da ez dela dena hemen, xarea eta katxondeoa eta... Kompetitibu gara. Lehiakide finak, oso ondo, alakoa gustatzen zezigu, Uxu Antxon, zuek alakoak zareteta. Definizioak, prest, demora. Norbait ezagutu aurretik, ari buruz duzun iritzia. Aurre iritzia. Bai,
arku edo zutabe multzo batek eusten dion estalpea. Arkupea. Bikain. Ez behar edo kalteren bat gertatzeko mentura. Arriskua. Arriskua. Liburu gisako mapabilduma. Atlasa. Ondo, berritsua. Asko hitz egiten duena. Itzontzia. Zontzia. Aberriari eskainitako kanta. Eresarkia. Horagarri. Irratiak emititzen duena. Seinalea. Edo, Saioa. irratiak. Uina. Uina. Hainbat xomorrok buruan dituztenak. Antenak. Antenak. Bi hizkuntza dakizkiena. Elebiduna. Elebiduna, bikain. Zerbaitetatik eskuratzen den irabazia. Etekina. Bai, herri baten mitoen multzoa. Mitologia. Kirol instalazioa. Kiroldegia. Ondo, usain txar eta jasangaitza. Kiratsa. Arima egoera goibel eta sentibera. Melankonia. Eta ibaietan erabiltzen den ontzi estuetarina. Barkua. Ai! Kanoa! Kanoa zen! Kanoa! 14 errekorraztu egin ditu, baina zuek, 140 puntu! Bai. Eurek ere ez usteko hartu dute. Bai. Oso bizi, denak zuzen erantzun da. Xabat, oier. Bueno. Presiño, aipatu duzuelen eta... Gu hazitzen gara. Hazi, eta hazi. Denbora, kirol marka haustean lortuko duzuna. Errekorra. Oso ondo, oier, banku eta burtsetako jarduera. Lapurketa ez da sartzen, ez da. Ez da sartzen? Darama, probatu, ez da zerbait? Kontuz? Kontuz? Finantza. Ardogintzan adituaren pertsona zer edan iradokitzen duena. Somelierra. Bai, lastertasun bizian joatea. Zist. Bai? Zistun. Ziztu? Han. Ziztuan, hori bai. Errepikatzen den zeremonia magikoa. Erritua. Erritua. Modu orekatuan kontsumitu behar duguna. Janaria. Janaria, oso ondo. Multzo batean nagusi dena. Lehenengoa. Nagusi dena. Oso antzekoa, Aurren. Ez, nagusi dena. Gehiengoa. Gehiengoa. Eta irudi jakin bat osatu nahi duen izar multzoa. Sei! 60 puntu lekaitira. Eroglifikoak. Bale, usu antxon, aurra hartuta, sekulako definizioen ariketa eginda, eta eroglifikoak datoz. Hasiko gara, lehenengoarekin, guazen denpora. Etxe aurrean dugu. Laboa bueltan. Arbola. Oso ondo. Laboa, silabak aldatuta, eta R horrekin irakurtzen dugu, arbola. Oso ondo. Bikain. Zer? Ze nota? Arbolari? Polita. Ondo, polita da. Vale. Eroglifikoak galdetzen, A ber, ze nota. Laboakin are dotoregoa. Oso ondo. Bigarren eroglifikoa, guazen, denpora. Bazkaltzeko nik utziko dizut. Koko, iruko... Zer da? Arategia, urdaitegia, dendakoak, Ez? koipea, Zer da? Zer ikusten da? Denda. Aragia. Zer ikusten da? Koiek. Arategia denda testu ingurua zen zinema bat izan ziteken antzoki bat. Ko hilara. wow. Koiek hilaran zeuden. Ko hilara bat. Txapelak ikusten. entzekoa, Ko hilara. Erogli hori. Erogli hori txalo, jo. Venga, vale. Bazkaltzeko utziko dizut koilara. Venga, hirugarren guazen, denpora. Non pasatuko dituzu oporrak? Benidorren. Ren, basoan, oman. Bai. Omatarre, erroman. Oso ondo. Renota omako basoan. Eta alderantziz irakurri behar genuen, izpiluan zegoelako, oman. Oso ondo. Zenditzen dugu antxon zu nahiago Benidorm. Bestelako eraikin historiko batzukan. Jubilatuak eta, bueno, 60 puntu! Txabatek aier! Guazen, eroglifikoak. Asmatzen. Ondo? Bai, a ber, ikusiko. Venga, guazen. Ja. Lehenengoa, denpora. Non eseriko naiz? Edonon. Oso ondo. Oso ondo. Domino bat nik kenduta, eta, edonon. Oso ondo.
Solfeo apunteak errepasatu ditu. Bai, egiz da, benetan errepasau. Egitzu zara, Bai. Ba, bikain. A ver, zauzu kompetitibu gara. Ba, bigarren eroglifikoa, denpora. Gainera etorri zait. Zer da hori, ba? Sagua, gainera etorri zait. Ba, esagua bada. Sagu zarra. Osondo. Ba, da, zer da, Sagu, Eta behar genuena, bastarra, saguztarra. Osondo? Vale. Beste apunte batzuk errepasatu behar ziren. Bai, horretarako nahi zeldu. Ondo. Erto. Ia hirugarren hau, azten denpora. Ilara dago, Hau, bai? Autobusean, Ez? autoan, autopistan. autobidean. Vale? Urraren zein kimikoa hau eta to bi de horren barruan. Autobidean. Oso ondo. Autobidean segulako martxa hartuta. Abia da bizian, 90 puntu bikote. Bikain bitaldeak. Zoragarri, eta bikain publikoa ere, Zumaiako herri eskolatik, behote izuela. Txalo bat. Eta behin txalo jota, abestu ezagun elkarrekin, miluzeko esku, atxeden hartu ezazu, esku honetan. Zakizu abestia, lasai, ez da zer gertatzen, ez dagoelako oraindik egina. Egiten dago. Bai, urrengo demoraldirako ero, iritsiko da. Miluzeko eskua. Bulego keingo du ezpia. Bai. Hori ba, ari gara etengabe eskatzen, Tomasi. Baina ja martxan dago. Bai, ados. Bitartean guk abestuko dugu, hemen garrantzitsua, abestea baino, indusketa lanak fine egitea, lehenbiziko eskua, anai arrebentzat, gozen urretxura, eta enuntziatua, Gorka Kenner, jostalari etorri zaigu gaur. Gorka Kennerren hitzak beraz, Erne, usuetan Jon, lehenbiziko erronda. Iru, zeinu? Zer ekoizten zuen hasieran Nintendok, kartak edo baloiak? Kartak. Bai? Te. Aurrera. Zeinak du azalera handiagoa? Pluton, Errusia... Pluton. Errusia eta errebotea, Xabato zuentzat, zeinak du azalera handiagoa? Saturno, Neptuno... Saturno. Oso ondo. I bokala, askatu duzue. Eta eskua zuena da orain gainera. Hirugarren errondara. Zuekin beraz, Xabato zein zen Mark Sanaien artean zaharrena, Txiko edo Groucho? Groucho. Bera buena marxista, oso ona. Errebotea usue Antxon, eta zein zen Charles Chaplinen bigarren izena, Spencer edo Jeremy? Jeremy. Ez! Spencer! Errebotea, Xabato eskua zuena da, laugarren erronda. Zenbat bihotz dauzka olagarroak, 8 edo 3? 3. Bai, hori bai. Hori bai, Ka. Hori gara pixkanaka, Gorka Kenner jostalari etorri zaigu gaur. Bosganera, salto? Zein da, taula periodikoan agertzen ez den izkia, Jota edo Y-koa? Jota. Bai? Ba, bokal bat askatuko dugu. A, dator. A letra. Pixkanaka ari gara, Xabet eta Iber, hipotesi batzuk buruan, usuetan Antxon bestaldean ere Erne noski. Lekitxo, aurrera ingo dugu? Bai. Ia ba. Non jaio zen Lourdes Iriondo abesaria Donostian, edo Urnietan? Urnietan. Donostian, usue Antxon. Non jaio zen Xabier Lete Donostian edo Oiartzunen? Oiartzunen. Oiartzunen! Esango luke berak, oso ondo. Lepa, ze ona. R. Interesgarria oso, Azken letra sorta hau. Zazpigarren errondara bidean, Gorka Kenner, eta bere hitzak hemen ezkutatuta. Usue Antxon, askatu nahi duzu, Ez. Edo? Ez beste bat. Aurrera ba. Zein urtetan estrenatu zen La La Land filma? 2016an edo 2018an? 16. Bai! Ze erabakigarria izan daiteken hori? Aukera polita... Komodina irabazteko? Esaterako? Kantatu nahi hau zu, Antxon?
Ez zituzten. Guk uste dizugu, Baina gero hanka sartzen modu kantatzen nahi dalako emozioz? Ah, bueno, askatu eta gero kantatu. Bai. Ia. Hobeto. Tiriki trauki, ezker eskubi, bien artean dago zubi. Zuzena da? Bai, oso ondo! Abestu nahi lasai, abestu. Tiriki trauki, ezker eskubi, bien artean dago zubi. Txarra, ez da talentua. Ni luze talent showa ere bada orain, Erne? Komodina, oso ondo. Banatuta, ikusten? Uxue, biak egin ditzake ondo, aldi berean. Asmatu, askatu, abestu. Txabat oier! Bueno, errebote batzuk eta harrapatu ditugu, ez dago txarto. Helburua noski komodina eskuratzea. Eta horretarako, zuen eskua bigarrena. Hauxe enuntziatua. Katamaloren emanaldian entzun nuen. Ze ona, Katamalo, ze bestiak. Eta ze esaldiak. Hasta ella jokoa. Lau askatuko ditugu azteko. Zenbat alde ditu ikosagonoak 20 edo 21? 20. Bai. L. Aurrera. Zenbat soka ditu ukeleleak normalean 4 edo 5? 4. Bai. Bokala dator, E. Ia ba, 3. salto. Zeinek idatzi zuen Mami Lebrun antzez lana Kepa Errastik edo Getari Etxegaraik? Kepa Errasti. Oso ondo. R. Letra askatu dugu. Eta 4. salto. Jarraito bestia. Kanuto zizilindro, cilindro, kanuto zizilindro. Push, push, push. Aukerarik eman gabe, ondo. A. Lanerdietara gerturatzen ari gara, Katamaloren emanaldian entzun nuen. Ia ba, zer da. Askatu nahi duzu, bikote? Ez, ondik ez. Jakingo baino, maura. Norena da Janari Goxoa abestia. Betizu taldea, ene kantak. Ene kantak. Ba ez, betizu taldearena. Izadarek entzuraz. Norena da Armi Armagorria abestia eskakeitan edo eskabidean. Eskabideaneko bat benen zan, berdin zait. Eskakeitanena. Bai! K. Katamaloren K. Enuntziatuan talde hura. Aipatzen baita. Aurrera ingo du, bikote? Bai, aurkezle mutuak emanaldiak. Txari dira, Bai, Askatu nahi duzu, izu ezuk, kasu honetan? Bai. Ia ba, ozen eta argi mesedez. aurkezle mutuak emanaldia berehala hasiko dela iragarri du. Posible, ote da? Zuzen? Gotzon Barandiaranek izana. Bai, horixe! Eskerrik asko, Gotzon Barandiaran. Oso ondo. Komodina, bigarrena. Ez dezala mikrofonoak agindu, lanetik, hortxe kantu olerki horretatik Ondo. ateratakoa. Ez dezatela komodinek agindu, ez dela jai dutela ekitarrek, Uxue, Antxon, 240.2 komodin, Xabat eta Oier, 220 puntu. Ba, ia gertatzetan, abantaila txikia, komodinoiek eskaintzen dute, baina sokatirera goaz. Eta ikusi egingo dugu, zer gertatzen den, Xabat Oier zeuek hasi, erantzuten, goazen mutilek, zorton, denpora. Zein siglarekin ezagutzen da satelite bidezko kokapen sistema globala? GPS. Oso ondo. Uxu Antxon, denpora. Zenbat atxok jotzen zuten trompeta zazpiastroen gainean? 14. Oso ondo. Xabat eta Oier, zeun gana goaz, denpora. Batez ere, zein humorezko pertsonaiarekin lotzen da Rodwan Atkinson aktorea? Mimika. Mr. Bean, zein da Europako mendirik altuena? Gogara. Mont Blanc. Elbrus, zenbat kideek osatzen zuten Hondarribiko dut musika taldea? 2. 3, osatu atxotitza diru gabeko jauna, mihi gabeko, Iztuna. kanpaia. Zein enpresatakoa izan da martxoan bukatu zen Euskal Herriko historiako grebarik luzeena? Zein? Enpresa. Paso. Nobaltiakoa, zein izan zen Bilborrok eraikina kontzertu areto bihurtu baino lehen? Elisa. Elisa bat izan zen, oso ondo. Kristo erruki. Erruki jauna. Horixari irapetxatzen legitarrak. Sekulako puntu sorta, Urretxura joan da, eta puntu sorta horrez gain, 2 komodin ere badaituzte. Uxue, Antxon, ia ba, ondo erabili. Guazen denpora.
Zein da Kristo aurreko politikari eta militar erromatar ospetsuenaren izena? Komodina. Julio César. Bera bili duzuen, lehenengoa, abantaila, nabarmen zuen alde, jasa gertatzen den. Legitiora gatoz, Xabat Oier, denpora. Zein probintziatan dago Saturrerango hondartza? Gipuzkoa. Bai. Usu Antxon, denpora. Estatu Batuetako demokratek zein animalia dute ikurtzat? Elefantea. Astoa, zein motatako ikuskizunak egiten dira Parisko Moulin Rougen? Kabaretak. Osondo. Xabat Oier, denpora. Zertziren Magnum telesaileko Zeus eta Polo? Poliziak. Txakurrak, zeren itxura du TikTok aplikazioaren simboloak? Nota. Bai, kortxea bat da, nota musikal bat. Usuetan txon, denpora. Zein herrialdetan du sorrera Volga ibaiak? Errusian. Oso ondo. Xabat Oier, denpora. Zein tinta naturalekin egiten dituzte tatuajeak herrialde arabiarretan? Dena. Oso ondo. Usuetan txonen txanda, guazten denpora. Zein edabide Britainiarrak eskatu du barkamena esklabotzarekin aberastu zirelako sortzaileak? BBC. Guardian izan da. Nola zoaz, txipi-txapa bazoaz? Mendira. Oinez, zein da Iban Urizar musikari Elgoibartarraren izen artistiko? Amorante. Bikain. Amorante, 23 segundo besterik ez, 23 puntu. Bueno, ekitxo aldera joan dira. Segi tiraga, mutilak? Ja. Mutilek, denpora. Nork idatzi zuen Arrosaren izena filma ezagunak oinarri zuen eleberria? Paso. Humberto Eko, zein euskal errukbi taldek jokatzen du Jan Doge estadioan? Abiron Baione. Bikain. Usu Antxon, denpora. Arrain frejituaz gain zer darama Ingalaterrako plater ezagunenak? Patata. Osondo. Xabat Oier, azken segunduak, denpora. Zein harri jasotzaile ezagunek hartu zuen parte Goenkale telesailean? Iñaki Perurena. Iñaki Perurena, osondo. Usu Antxon, denpora. Zein urtetik aurrera izango da erregaia dabilen autorik saldu? Bueno. Erregaia eta denbora ere agortu dira. Eta aldean nabarmen. Uxue Antxon, 326 puntu. Lekitxo, Xabat Oier, 124. Zer moduzko estrenua izan da hau? Ez da txarto? Fallo txikitsu bat eukidu, bestela ondo gara. Nork ez du fallo txikitzorik izaten? Hori da. Ordura artekoa perfektua izan da, Bai. Era bat. Eta hurrengoan gehiago nahi dugu. Hori da. Bai, bikote? Haupa, bikote! Mila esker! Anai arrebak! Berriz ere, sokatiran gaur beste arerio batzuei aurre egin da. Nobedadeak ere eskertzen baitira, ez da? Posti zaudete? Bai. Ondo. Sufrituta apur bat, Bai. Ia, 326 puntu beraz euro lortu dituzue, denera 898. Bikain, bikote. Tazakua, etengabe gora eta gora eta gora. Gaur jokoan, 13.373 euro! 13.000 eurotik gona dagoeneko, ez daukazu intentziorik Milusetik erretiratzeko zuek. Zaku handi honekin ez? Zuekin biziko ginateke. Ze polita. Bortxe, zuek erretirorik hartu barik egon, Antxon ekatute dau, lanien. Ekatutak. Ai, goiz da, txaldeta. Baina orain egin erromen da, eta hortxeari gara. Zeratipa? Erretiratzeko, jubilatzeko. Oraindik ez Badakizu zenbat urte, falta? jatea salduko banu ez zide ematen. Ego Euskal Herrian 75 urte inguru. Izango litzateke jubilazio hartzeko adina, Ipar Euskal Herrian 73 inguru. Badidanok gaurko 3 eremuak hauek izango dira. Gutxiago, 75, gehiago. Ondoren azalduko diren herrialdeetan legez erretreta hartzeko gutxieneko adina orokorrean 75 urte, 75 baino gehiago, edo 75 baino gutxiago. Den asmatu beharko duzuen. Prest? 1 segundoko denpora. Guazen denpora. Txinan. Ni gehiago jarriko nuke. Ezkerrea zu. Gehiago. Ni gutxigo jarriko nuke. Finlandia. Gutxigo. Arrasto ikaz. Jamaika. Jarri gutxigo. Berdin jarriko du? Jarri. Nika geroak utziko. Gutxigo. Herbereak. Jarri gutxi. Gutxiago edo 75. Aurroso. Gutxiagoan. Eskubiko tola die, paradisu fiskal da. Txekia. Gehiago jarriko nuke. Jarri? Gehiago. Barbados. Ze Jamaikan Berdin jarri. ana ebiskie. Ahí está. Bateria nahi gea. Ego Afrikan. Ni gehiago jarriko nuke, baina ez dakit.
Batematen dauko zenduke? Legez galdetzen ari gara, erretreta hartzeko gutxieneko adina zein den herrialde hauetan. Herberetan egia da eskuina daula, zean, baina ez dakik gulerean Orokorrean 75 urteetan jartzen dugu langa hori da ere bat. Europako, baina Frantzin... Egingo dugu aldaketarik? Izango da. Erdin jarriko dugu. Baina Frantzin baino berandugu bai herberetan. Denbora daukazue? Azkarren. Ba, ez dakigu, Herrialdeen- Ez da horren baita, moina nahi batzu alda. Herrialde bizi itxaropenak kontuan izan du bai. Iristen bagia trukakin pentsako dugu. Bizi itxaropenak herrialdetakoak. Eta bizi mailak eta... Utzingo dugu, ez? Total, ez dakigu. O Jamaika horietako bat pasatzen zugura. Legez erretreta hartzeko gutxieneko adina 10 segundu aldatuko dugu baten bat. Ez. Ia trukak ire iristegia. Jamaika. Legez erretreta hartzeko gutxieneko adina 75. Jamaikan, zuzena da. Ondo, adin hori betetakoan eska dezakete, legez, beti ere gutxienez, 8 urtez lan egin badute. Herbereak esate baterako. 75-etik. Bera, jarri dugu. Jubilatzeko adina, bertan. Zergaitik? Jarri duzue? Bizi maila, akaso? Zuzena da? Oh! 76 dago. 2026 aurre 77an izango dute gainera. Barbados ere gehiago, Finlandian 75, Txina, Txekien, Bego Afrikan, bizitxaropenekin lotuta eta kasu askotan gutxiago. Ia ba, usue Antxon, tira, alegin du gara, 888 euro. Irabazi eta dituzue, erretirorako gorde, ba ez, eta segi miluzen lanean, boikote! Jarrik asko txeko guztiei hortxe gotiarren erretiratu barik. Uro!